Kaixo, eta ongi etorri B2 eduki digitalak ubidearen bigarren zeregina azaltzeko bideo tutorial honetara. Gaur ikasiko dugu aurreko moduloan sarean aurkitu genituen eduki digital horiek nola aukeratu eta nola sailkatu. Lehenik eta behin lehenengo urrats honetan, SAMR edo SAMR eredua eta kalitatezko eduki digitalen kontrol zerrenda F eranskinean oinarritua dagoena aztertuko ditugu. Lehenengo hemen teoria eta edukiak atalean hor joaten garenean SAMR edo SAMR ereduari buruzko informazioa aurkituko dugu. Eta bestetik, zeregineretara joaten garenean, azkenean hemen aurkituko dugu beste kontrol zerrenda hau niretzat oso garrantzitsua dena. Tresna hauek erabiltzea, bai SAMR eta bai kontrol zerrenda hau, hautazkoa da, bale? Hau ez da entregatu behar. Baina, niretzat batez ere kontrol zerrenda hau erabiltzea oso interesgarria iruditzen zait, guk aurreko astean aukeratu genituen eduki digital horiek aukeratu edo baztertzearen arrazoiak errazago adierazteko. Bigarren urrats honetan, orain hartu beharko dugu aurreko moduloan erabili genuen txantilloi hori gure esteka guzti horiekin. Eta orain, esteka hauek, eduki hauek, baztertu ditugun edo ez adierazi beharko dugu, zergaitik azaldu, zergaitik aukere baztertu dugun edo ez zergaitik azaldu, eta gero zer kategorietan sartuko dugu. Esaten dizuedan bezala, nik aukeratuko nuke kontrol zerrenda hau, eta honetan oinarrituz, aurreko moduloan erabili genituen esteka edo eduki digital horiek baliogarriak diren edo ez, erabaki beharko dugu, eta hemen zergaitiak eta kategoria jarri beharko dugu. Orduan zuek txantilloi hau osatzen joan behar zarete, esanez baztertu duzuen edo ez, zergaitia, esan dizuedan bezala, zergaitiak aurkitzeko, nik uste dut txantilloi hau erabiltzea, kontrol zerrenda hau erabiltzea, oso interesgarria izan daitekela. Eta azkenik ere kategoria edo atala bizkat zailkatu. Hau egiten dugunean, aurreko moduloan ere komentatu nizuen, nik bakarri batzuk, adibide batzuk bakarri jarri ditu dela, zuek hau 15 estekarekin bete izango duzue, eta, 15etan jarri behar dizute baztertu edo ez, zergaitiak 15etan, eta kategoria edo atala, baita ere, 15 esteketan egin behar duzue. Horrela taula osatuz. Orain hartuko dugu fitxategia, eta gogoratu deskargatu behar dugula PDF formatuan. Hori da, eskatzen diguna kalifikazio irizpideak. Orduan, aukeratuko dugu karpeta, deskargatzen baldin badugu aurreko astean deskargatu genuen karpeta berdinean, izango ditugu aurreko moduloko PDF-a eta hau izen berdinarekin. Horregatik, nire iruditzen zait interesgarria, desberdintzeko, adibidez, 2 bat jartzea aurrean, eta horrela bereizten ditugu zein den aurreko moduloko PDF-a dela bakarrik estekak zituena, eta orain sortu duguna, ja, esteka baztertu den edo ez, zergaiti eta kategorizatua.
Aurreko modulan ere, sortu genuen karpeta bat, non hemen baimen publikoak dituen, eta beraz, hemen sartzen ditugun artxibo guztiak izango dira publikoak. Orduan, orain deskargatu dugun fitxategi hau, bi zenbakia duena, kargatuko dugu gure karpetan. Eta ja, zuzenean, baimen publikoak izango ditu. Orain, joango gera gure zitezera, kasu honetan, bigarren zeregina da, bigarren zeregin honetan drivera joango gara, eta kargatzen denean, niretzat errexena da, azkenetara joan, eta hemen dago gure artxiboa. PDF bezala, ez du balio Word, ez du balio Google dokumentoan, esaten du oso garbi, PDF bat izan behar duela. Orduan, hau, txertatuko dugu, aurreko astean bezala, handia jartzen dugu ondo ikusteko, eta momentuz, hor gelituko gera, bigarren moduloan beste gauzatxo bat egin behar dugu eta. Azkenen gaurratxa izango da hausnarketa partekatu bat egin behar dezu foroan. Zure edukiak SAMR ereduan nun kokatzen dituzun eta zergatik azalduz. Honetarako joango gera modulora, bigarren moduloa, eta hemen dago foroa. Orduan, foroan gehitu eztabaida eta gaia jarri eta mezua baita ere. Gauzatxo bat. Moduloko zereginetan honela dio zehatz mehatz. Partekatu hausnarketa zeregin honen foroan irekita dagoen arian. Egindako eduki edizio prozesua amaitu ondoren. Integrazio teknologikoko zer mailetan kokatuko zenituzke aukeratu dituzun edukiak SAMR eredua kontutan izanik, ordezkatze mailan, zabaltze mailan, aldaketa mailan, birdefinitze mailan, zergatik, hau da, ikastaroan ematen diren azalpenei kasu eman behar diegu, eta ez atajoak aurkitu. Mesedez, importantea da ikastaroan dioena betetzea. Kasu honetan, ez dugu egin behar SAMR edo SAMR-ren hausnarketa bat. Ez, egin behar dugu guk aukeratu ditugun eduki digitalak ea SAMR eredu honetan nola kokatu daitezken, ze mailatan eta abar. Nik foroa ala nola bete dut, aurreko modula esan nuen bezala ez naiz eredu, zerbait idatzi dut, adibide bezala, eta bete dudanean, bidaliko dut mezua forora, eta hemen dago, nirea klik egin, eta orain hau, nik kaptura pantaiak egiteko erabiltzen dut, Windows maiuskula S. Honela ez da erabili behar inungo aplikaziori, da Windowsek bertan daukan lasterbide bat. Orduan ja honekin kopiatuta dago, joango naiz zitezera, eta egingo dut Ctrl V. Itxatxi, eta hemen ere moduloan eskatzen duen bezala, egingo dut foroan parte hartzearen pantailazoa pantaila irudia. Orain, gogoratu horrekoan esan genuen bezala, hau argitaratu behar da ziteza gordetzeko modua da argitaratzea. Argitaratuta dago, orain ikusiko dut argitaratutako webgunea bezala,
Hartuko dut goian dagoen esteka, Ctrl C, joango naiz ikastarora, ikastaroan atzera egingo dut berriz, atzera, vale, eta hemen bigarren moduloan, zeregina, bidalketa tokira jarriko dut. Gogoratu, horregatik esatizuet kalifikazio irizpideak oso importanteak direla. Eta hau irakurri mesedez bidali aurretik zuen esteka. Portfolioen esteka bidali eta portfolioen edukia ikusi daiteke. Txantilloia aurkitutako eduki digitalak esteka jasotzeko PDF dokumentua. PDF dokumentua izan behar da. Ezin da Google dokumentoa edo Word dokumento bat esan. Eta gero, foroan parte hartu duzu, SAMR ereduari buruzko hausnarketa egin eta pantilla argazkiaren esteka txertatu portfolioan. Vale. Orduan, gehituko dugu bidalketa. Vale. Hemen egingo dugu aurreko estekaia kopiatu dugu, eta hemen iltsatsi egingo dugu. Emango esteka bihurtuko dugu. Berriz ere hemen jarriko kopiatu esteka, eta esango diogu irekitzeko leiho berrian, hau ere importantea da, batez ere zuzantzaileentzat. Bueno, baina dena daukagunean, gorde aldaketak, eta ja bidaliko didazue nik zuzendu ahal izateko. Bueno, hau da dena gorkoz. Eskerrik asko denei eta animo guzti bidearekin.